Oronozen Instituto berria egiteko atxikimendu kanpaina aurkeztu dute gaur goizean Elizondoko lanbide eskolan. Nafarroko gobernua La Manadako kidei zigorra jaistearen aurka agertu da berriro. Nafarroko txistorrak Madrilen ospatuko du adierazpen geografiko babestu berria. Iruñeko udalak 450.000 euro bideratuko ditu aurten Iruñeko zentro komunitarioko betzera eta iazko inbertsioa laukoiztuko du. Iruñeko Santa Ana plaza berrurbanizatzeko proiektu finalistek berdegune bilakatzea proposatzen dute eta hainbat jarduera egiteko, aisialdirako eta lasai egoteko guneak sortzea. Iruñeko udalak Euskara Abentura espedizioan parte hartzeko bi toki eskaintzen ditu Iruñeko 16 eta 17 urteko gazte euskaldunei daude zuzenduta eta 2025ko uztailaren 1-tik 31 eginen da espedizioa. Oronozko eskola berriaren proiektuari bultzada berria emateko prentsaurrekoa eman dute gaur goizean Elizondon. Bertzea bertze, zonaldeko hezkuntza zentro eta instituzio eta enpresen ordezkaritzak egon dira bertan. Atxikimendu asko jaso dituzte eta hau ere aipatu dute. Hamarkada bat baino gehiago da baztan bidasoa eskualdearen garapen sozioekonomikorako lanbide eskola bateratu, euskaldun, erreferente eta potente baten beharra aldarrikatzen ari dela. Urte guzti hauetan, proiektuak gorabehera anitz izan dituen arren, eta 5 enpresek interesa azaldu arren, 2024ko martxoan horren lizitazioa utzi gelditu zen. Uztailan, Europak administrazioei gastu zapaia jarri izanaren arrazoipean, Nafarroko gobernuak proiektuari finantziazioa kendu zion lanbide eskola berria arriskuan jarriz. Ondotik, Nafarroko gobernua eta EH Bilduren aurrekontuen akordioaren ondorioz proiektua berrarabiarazi zen. Berrarabizi diogu izan ere hezkuntza eskaintza eta proiektua berdefinizio fase baten sartu baitzen. Bitartean, hezkuntza komunitatea aktibatua da eta hainbat ekimen burutu ditu. Konzentrazioak, itxialdiak, asanbladak, informazio kanpainak eta bar. Gaur hemen, ekimen baten berri ematera gatoz. Izan ere, baztan bidasoako eta hezkuntzako ordezkariak hezkuntza eskaintza berria adosten aritu diren bitartean, eskualdeko hezkuntza komunitatea atxikimendu bilketa baten aritu da. Beraz, 2024ko urrian baztan bidasoko udal guztiek atxikimendu mozioei gehitzen zaizkien atxikimendu eta eskaerak dira. Oraingoan, eskualdeko enpresa eta ikastetxen txanda izan da, erantzun bikainarekin, zorionak eta eskerrik asko guztiei. Hauek, hemen atzekalden dazkago, hauek eskualdeko lanbide eskola bateratu euskaldun, erreferente eta potente baten aldeko atxikimenduak. Enpresen aldetik, Irukide, AMTP, Zalain, Arcelor, Arozberri, Berrobide, Bilan, Composites Gurea, Construcciones María Ezpurrena, Fumbera, Graico, Arrilan, Ingeniería Navarra Mecánica, Goxua, Martiko, Pebi, San Miguel Arozteguía, Sabera, Sedenor, Talleres Oyoki, Talleres Zelaieta, Zabala Group, Becazeta, Xaraka, Almaco, Esteban Igoa Hostelería, Fontanería Honesto López, Garaje San Siñena, Lorpen, Lerina Agropecuaria, Mañonea, Tuf Reyland, Ventapello eta San Jose Zarretxe. Eskolen aldetik, Elizondo, Almandoz, Amaiur, Arantza, Arizku, Arraioz, Azpilikueta, Erratzu, Irurita, Oronoz, Ziga, Zugarramurdi, Lekaroz, Eskola eta Institutoa, Igantzi, Izuren, Ricardo Baroja, Tokiona, San Miguel, Larraintza, Amazabal, Irain, Mukixu, Askin, Xinbili Xanbala eta Baztan ikastola. Bestalde, eskualdeko lanbide eskolari atxikimendua adierazteaz gain, hemen sinatu dugunok eskualdeko enpresek
eta eskolek behar duten tamainako lanbide eskola duina errealitate bihurtu dezala eskatzen diogu Nafarroko gobernuari. Bueno, eta azkenik, zenbat xehetasun emango ditut prozesuoa zertan den, ze fasetan dagoen. Momentu honetan, hezkuntza eskaintza adosten ari dira eskualdeko ordezkariak eta Nafarroko hezkuntzako agintariak, arduradunak. Fase hori ja bukatzear egon behar du, zeren datorzen astetan ja proiektu berriaren lizitazioa atera beharko luke, baldin eta Nafarroko gobernua konpromiso hartu duen bezala, 2025 bukatu baino lehen, proiektua bukatu eta obraren ejekuziorako dirua konprometitzeko edo lotzeko. Beraz, datozen astetan hori izango da. Eta horrekin batera, esan nahi dugu ere bai, fase guzti hauetan, orain arte bezala, animoz eta arduraz arituko garela, eta egoeraren arabera dinamika berriak irekiko ditugula. Besterik gabe, mila esker etortzeagatik, eta bibagu. Nafarroko gobernua La Manadako bi kide berriri zigorrak jaistearen aurka agertu da berriro. Hala adierazi du Feliz Taberna, lehen lehendakari orde eta lehendakaritza eta berdintasun kontseilariak. Horrela foru gobernuak zigorren berrikuspenaren aurkako idazkia aurkeztu du Nafarroko auzitegiko bigarren sekzioan. Taberna lehendakari ordeak azaldu duenez, Nafarroko gobernuak herri akusazio gisa zigorrak murrizteko baldintza juridikorik ez dagoela uste dugu. Zigorren atzera eraginaren ondorio den murrizketa automatiko ez baita modu mekanikoan aplikatu behar, baizik eta aztertu egin behar da. Zigorrak dauden bezala mantentzeko adina larritasun duen delitua dela uste dugu gaineratu du Tabernak. Gogoratu behar da auzitegi gorenaren zigor arloko salaren uztailaren 4ko epaiaren bidez, La Manadako 5 kidei 15 urteko espetxe zigorra eta erabateko desgaikuntza ezarri zitzaizkiela, bortxaketa delitu jarraitu batengatik. Astungarri, laidogarriekin edo astungarriekin 2 personak edo gehiagok batera jarduteagatik. 800 metro baino gutxiagoko distantzian biktimarengana hurbiltzeko debekoa eta 20 urtez biktimarekin komunikatzeko debekoa. Baita 8 urteko zaintzapeko askatasuna ere. Orain kondenatutako 2 zigorra berrikusteko eskatu dute, ezarriteko zigorra 15 urtetik 14 urtera jaitsita. Zerbitzu juridikoen arabera gainera kasu bakoitza banan aztertu behar da eta La Manadaren kasuan ez zitzaien ezarri bere garaian erabiltzen araudiaren arabera. Kondenatuei gehienezko zigorra era berean foru gobernuak uste du gertakarien larritasunari ere erreparatu behar zaiola. Nafarroko txistorra Reino Gourmeten webikoitza reinogourmet.com zigiluak babestutako kalitate bereziko marketako bat luzaz jantzi du Madrilen. Nekazaritza ministerioaren ekitaldi aretoan egindako ekitaldi sozial batean. Europar Batasunako erregistroan, adierazpen geografiko babestu berri gisa inskribatu izana ospatzeko eta produktu nafar tradizional hori estatuko hiriburuko erakusleio gastronomikoan kokatzeko balio izan du. Nafarroko gobernuko landagarapen eta ingurumen kontseilaria Jose Maria Ayerdi eta Nafarroko txistorra elkarteko presidente Alberto Jiménez izan dira ekitaldiko buru eta nekazaritza eta elikadura ministro Luis Planas gehitu zaie, baita atxikitako enpresa talde handi bat, elikagaiak ekoizten eta egiten dituzten eragileak. Gastronomiaren eta jatetxen edo komunikabideen arloko ordezkariak ere beste persona ospetsu batzuen artean. Txistorra de Navarra, Nafarroko txistorra, 13 enpresa ditu atxikita gaur egun foru erkidegoko eskualde desberdinetatik. Navarra Embutidos, Argal, Leframa, Arrieta, Hortanko Embutidos, Galar Foods, Goikoa eta Embutidos Arbizu baita, Arilla Esarte Lizondokoa, Irigibel, Javier eta Topero arategiak ere. Txistorraren kalitatea hasierako erresistentzian balio handia izateak eta lehen hozkadan irmotasuna izateak definitzen dute izan ere, gantz eduki handia eta hidroxiprolina balio txikiak ditu eta gainera, haragiaren eta urdaiaren osagaiak bereizteko erraztasuna eta produktu gordinaren
argitasuna eta tonalitate gorria. Txistorra Nafarroan jatorria duen 19. mendearen hasieran hasi zen familia ekonomiako produktua txerria edo matatxerria etxea hiltzeko tradiziotik dator. Neguan haragi produktuen hornidura ziurtatzeko egiten zen eta produktu horien elaborazioa belaunaldiz belaunaldi transmititzen joan da. Gaur egun, sarraskiaren garaian, erritorik egiten ez denean, txarkuteroek eta estebeteak ekoizten dituzten enpresek txistorra egiten dute urte osoan zehar metodo tradizionala eguneratuz. Iruñeko udalak 200.000 euro inbertituko ditu Arrosadiko ilargienea zentro komunitarioan uztailetik aintzinera itoginak eta iragazketa konpontzeko. Halaber 250.000 euro inbertituko ditu beste zentro batzuetan berrikuntzak egiteko. Irisgarritasuna hobetu, energia kontsumoa murriztu eta energia efizientzia sustatuko dute. Gainera beste 15.000 euro inbertituko dituzte higiezinetan. Lokalak erabiltzen dituzten elkarte eta kolektiboen arteko plangintza oinarri hartuta egin dira inbertsioak. Helburua lokalen funtzionamendua hobetzea da, baita azpiegiturak lokal horietan egiten diren jardueretara egokitzea ere. Iruñeko udalak 2024an 1.829 euro inbertitu zituen zentro komunitarioetan eta auzo bakoitzean inbertsioa berdintxo egiten saiatu zen. Zentro komunitarioak udalarenak dira auzotarrek erabiltzekoak, irekiak, balioan iztunak eta inklusiboak eta auzo bakoitzeko lokal batean edo batzutan daude. Iruñak 12 zentro komunitarioko sare badu eta guztira 26 lokal. Lokal horietan egiten diren jarduerek irekiak eta irabazi asmorik gabeak izan beharko dute. Iruñeko udaleko lehendakaritza batzordeko kidek bisitatu dute Txantreako Salestarrak zentro komunitarioa. Zentro horietan egiten diren jarduerak min motatakoak dira, batetik unean unekoak eta bestetik astero eta urte osoan egiten direnak. Egun 200 elkarte eta kolektibo etengabe aritzen dira zentroan. Elkarte horietatik 23 aktiboki parte hartzen dute zentroen kudeaketan. Batzordeak egiten dituzte eta horri esker elkarten ahotsa islatzen dute eta beharrezko esku hartzeak lehenesten dituzte. Teknikoak 3 proposamen hauek hautatu ditu Santa Ana plaza berrurbanizatzeko ideien lehiaketan. Basoa, Jokine Crespo Garbizu ordezkari duen lantaldeak egina. El sitio de mi recreo nire jolas ordurako tokia Carlos Iraburu Elizalderen lantaldearena eta Ki Convive un barrio hemen auzotarrak bizikide dira David García Muñozek ordezkatutako lantaldeak egina. Hirurak ere plaza bizi berritzearen aldekoak dira. Gune bizia eta berdea sortu nahi dute, hainbat jarduera komunitario egin ahal izateko, aisialdirako eta lasai egoteko toki bat. Horretarako proposatzen dute pergolak jolaserako eta aur jolasendako guneak, zuhaitzak, belarru zaintzuen lorategiak eta landarez eginiko estalkia jartzea bertzea. Jose Abaurrea San Juan Gobernu Estrategikoko hirigintza etxe bizitza eta 2023 agendako zinegotzi ordezkariak eta Uxua Don Blas Ibañez alor hortako zuzendariak xe azaldu dituzte idei lehiaketara aurkeztutako 6 proiektuen artean hautatutako 3. Behin epaimahai teknikoaren erabakiak jakinda parte hartzeko prozesuaren bigarren faseari ekinen diote orain. Proposamenak ezagutarazi eta ekarpenak biltzeko behin betiko proiektuari begira. Finalera iritsi diren proposamenei 20.000 euro emanen dizkiete proiektuen kalitatea aitortzeko. Iruñeko udaleko gazteria unitateak 2 toki eskaintzen ditu 6. Euskar Abenturan parte hartu nahi duten hiriko gazteentzako. 16 eta 17 urteko gaztek hartuko dute parte espedizioan eta Euskal Herri osoa zeharkatuko dute oinez eta euskeraz. Eusko Alderdi Erkidegoa Nafarroa, Lapurdi B Nafarroa eta Xuberoa. 2025ko uztailaren 1-tik 31 izanen da. Gazteria unitateak informazio saio bat antolatu du proposamenak ezagutarazteko. Kirola, hizkuntza, kultura eta historia uztartzen ditu Euskar Abenturak eta helburu du hizkuntzari eta 7 probintzietako ondareari balio ematea. Gazteak 783 kilometro eginen dituzte uztailaren 1-tik 31 bitartean, 13 etapatan horietatik,
418 kilometro oinez eginen dituzte oso-osorik. Doneiauka bidearen ibilbideetan barrena. 7 hiriburuetan ez ezik, UNESCOk gizateriaren ondare izendatutako hainbat tokitan ere izanen dira bisitan, eta basoak, hondartzak, kobazuloak, gazteluak, eraikin emblematikoak eta bar ere ikusiko dituzte. Gainera Iruña da ibilbidean ezarritako funtsesko geldialdietako bat. Hiriburua baita eta gaztek aukera izanen dute San Ferminen ospakizun batean hiriaren aberastasunaz gozatzeko. Martxoaren 5 amaituko da hautagaitzak aurkezteko epea eta apirilaren 22an argitaratuko dute hautatutakoen behin-behineko zerrenda.